bueno, Iñaki. Aquí. Perdón. Bueno. Aurrera. Bai. Ez da euskat berri onak, Listarren aizkeneko pedidoa, ba, bote egin digute. Listarrena? Ba, bai. Bueno, bueno, bueno. Kontuatzen zau honekin enpresan itxera, karreik, ba, Ba, ez dakit, baina nire okatemen no konformidadeko imeia eta gauza bere pixo dauka, Ui, guantxe bertan bilera bat antolatu, guantxe bertan produzio, kompras da kalidadeko jendekin, baina... Ya azkar gaina, Vale.